Bilbon bankuko jendea ikusi behar dudalako etorri gara, esan zuen Gorbata egokituz, bankua aipatze hutsak errespetuzko adierazpena egitera bultzatuko bailuen. Gorbataren orratzean, Espainiako eskutu konstituzionala ageri zuen. Zazpiak eta zazpi terdiak bitartean hemen bertan elkartzekotan gelditu gara. Ongi, esan zuen Iñaki Abaituak. Ongi bai, esan zuen berak ere, eta biztakoa zen zerbait erantzi nahi zuela, eta etzekiela nola. Eskuak atzera bota zituen, eta lepoa erdi jiratu saltzatu zuen, Gorbataren esturaz libratzeko bezala. Etzenuen Susana zer hartan sartu behar. Zertaz ari zen etzekiela esatea pentsatu zuen Iñaki Abaituak. Edo ez ote zitzaion komenigarriago sentitzen zuela esatea, besterik gabe gaiaren gainetik pasatuz. Badakizu zirkunstantziak esan zuen azkenean. Jainkoari eskerrak lortu nuen istilutik ateratzea. Zertaz ari zen etzekiela esatea komeni ote zitzaion pentsatu zuen berriro. Biztan zen Eduardo Ortiz de Zarateren prestatutako bidaiaz ari zitzaiola. Isilik irautea erabaki zuen. Diego Suñerren atzean botonez bat zekusan zerbait esan nahian, baina solasa eteten ausartu gabe. Burua joan egiten zitzaion. Polgardenen liburu baten izenburuaz gogoratu nahi izan zuen, oso ona iruditu arren ezin bukatu ahal izan zuena. Liburu honak ezin izaten zituen bukatu, gehiegi emozionatzen zutelako. Urduriaren urduriz ezin izaten zuen irakurri. Diego Suñerri aitortzekotan egon zen, zer esan ezekienean pentsatzea eragosten zioten gauza zentzugabeak etortzen zitzaizkiola burura. Ezin dut amaitu atzegin zaidan libururik. Haren erantzuna zein izan zitekeen kontsideratu zuen.